Okietorri oinarrizko azalpenen kanpalekura. Badakizue txoko berezi honetan orduak eta orduak pasa ditugula glaziarrak aztertzen. Eta honezkero konturatuko zineten izotz mota ezberdinak dauzkagula lurra planetan. Ez da, Inaut? Halaxe da, Arnaitz. Izotz bakoitzak bere ezaugarriak ditu. Eta hori ondo ulertzeko garrantzitsua da kriosfera eta permafrosta zer diren azaltzea. Kriosfera lur gainazalean ura egoera solidoan dagoen elementuak izendatzeko erabiltzen da. Izan glaziarrak, itsaso, ibai edo lakuetako izotza eta elurra, baita permafrosta ere. Kriosfera klima orekaren giltzarria da. Eguzkizpiak islatzen baititu. Eta zerrenda honetatik, gehien kezkatu behar gaituena permafrostaren urtzea da. Baina zer da permafrosta, Inaut? Permafrosta bere izenak dioen moduan urte luzez izoztuta iraunduen lur geruza da. Siberian edo Alaskan oso ohikoa dena esaterako. Goi-mendian ordea, arroka arrakaletan dagoen ura izoztuta egon hori da. Eta hori da pareteko permafrosta. Nolabait, mendien itsasgarri moduan jokatzen duena. Tamalez, azken hamarkadetan permafrosta gero eta azkarrago ari da urtzen. Klima aldaketaren eraginez. Permafrosta urtzerekin batera arriskua dago. Milaka urtez gordeta egon diren tonaka metanogas eta karbono dioksidoa atmosferara isurtzeko klima aldaketa eta berotzea areagotuz eta bizkortuz. Eta ez ditu ondorio klimatikoak soilik. Permafrostaren desagertzea oso arriskutsua da mendian gabiltzan ontzat ere. Izotza urtuala, arrokak askatu eta lurjauzia gertatzeko arriskua biderkatzen baita. Ondorioz, gero eta handiagoa da goi-mendietan istripu bat izateko aukera. Arazoa zein den argi dago, klima oso azkar aldatzen ari da, baina guk geuk gure bizimodu aldatuta aurre egin aldiogu. Ez utzi biharko, has gaitezen gaur.